Euskararen normalizazioa lortze bidean eginiko hausnarketak eta ekarpenak arrazoi hartuta Anton Abadia saria eman dio Joserra Garzia Garmendia kazetari, idazle eta irakasleari, Gipuzkoako Foru Aldundiak. Abenduaren 2an egin zuten Aldundian sari banaketa ekitaldia Markel Olano aldun nagusia eta Maria Jesus Aranburu Euskara eta Kultura diputatua buru zirela. Joserra Garziak euskararen, ahozkotasunaren, bertsolaritzaren, publizitatearen eta hezkuntzaren alorreko profesionalak izan zituen lagun, senitarteko eta lagunekin batera. Erabaki dut. Lehena, Joserra Garzia Garmendia jaunari ematea 2009ko Anton Abadia saria, epaimaiak egindako proposamenari jarraituz. Bigarrena, Joserra Garzia Garmendia jaunari ematea eta ordaintzea sariari dagozkion gailur oroigarria eta 12.100 euro. Baina ez tema naiz hemen Abadia saria goraipatzen ez naizela oso sinesgarria izango. Baina sinetsi edo ez sinetsi nahi nuke zure jakitea nola sentitzen naizen. Beste aspaldi, oso aspaldi, betaurrekorik behar ez nuen garaian, adiskide batek, Jose Luis Otamendi idazleak, sari bat eman zidatenean, telegramaz, atera kontu noizko kontu adien, telegrama noiztik ez duzu idatzi, telegramaz bialdu zidan saria zala eta halako sarian larriki saritua posten naiz. Ni holak sentitzen naiz, larriki saritua. Batetik, sari hau egiten zaidalako gure mundutik sortua eta gure neurrira antolatu eta egina dela. Ez sentitzen kanpotik emandako zerbait moduan, errekonozimentu bat kanpotar arrotza moduan. Baizik, gintza klase guztietan kide izan ditudanen aldetik egindako aitorpen moduko bat sentitzen dut. Euskara gozatzen badugu, Euskararen mundura erakarri egingo ditugu inongo zalantzarik gabe. Hoi lirateke, besteak beste eskuartean ditugun erronka importantenetakoak. Eta amaitzera noa, Euskararen etorkizuna bermatzeko guztion artean erabileraren bidetik ibili behar dugu. Guztion erronka eta lana da. Eginkizun honetan ez dago inor soberan, baina garrantzi berezia duten pertsonei errekonozimentua zor diegu. Eta pertsona horietako bat dugu, hain zuzen ere, zalantzarik gabe Joserra Garzia. Ni saltzero ez naiz. Nik inpresioa daukat. Ofizio diferenteak eukiagatik gauza bera egiten nahi dizela denbora guztian. Begiratzen badien nire ofizio diferente guztiei eta ikusten dut denean dagoela hitzaren lehura. Euskarazko komunikazioari, hedabideei, hezkuntzari, bertsolaritzari eta hitzari erabat lotua dago Joserra Garziaren izatea eta jarduna. Euskaraz komunikatzea, hitza, mezuak, gizartean arrakasta lortzeko tresna. Testu zuzenak, eraginkorrak eta egokiak dira hizlariaren adierazgarriak. Bakan eta bete aritzea. Hiztuna ez baita hizlari. Hitzaren artisaua da, Joserra Garzia, oinezko erudito bat, eta ondo asko merezia du saria onere ustez. Bizi bat euskararen alde, euskara biziaren alde eman da, eta ekarpen ikeragarria aberatsak eginaz. Batetik idazle bezala, hor daude, liburu zerrenda, eta bestetik sortzaile bezala, hor dago hainbeste abesti. Ikustearren daude begien, leio iluna izargiak. Komunikazioan aditua eta aritua da Joserra Garzia. Asko aritua eta oso aditua. Eta euskararentzat estrategikoak diren eremu askotan muinean dago komunikazioa. Eta horregatik uste dut ekarpen garrantzitsua egiten nahi dela komunikaziotik, bertsolaritzari, kazetaritzari, baina baita ere hezkuntza sistema osoari eta euskarazko publizitateari ere. Beste batzuen artean idazle da Joserra Garzia.
Gazteen artean ahozko mintzabideak eta diskurtso mailak lantzeko ekarpen handiak egin ditu hizkuntzaren zuzentasun soila aski ez dela azpimarratuz eta zuzentasunarekin batera jatortasuna eta egokitasuna aldarrikatuz. Berez gure genetan zerbait balin badago, ahozkotasuna behar luke egon. Mintzola Fundazioaren oinarriak eta norabidea zehazteko ere lan eskerga egin du. Ezin ahaztu publizitatea eta ezin ahaztu bertsolaritza. Azken finean, euskararen kalitateaz hausnarketa sakonak egin ditu esparru desberdinetan euskara zuzenak behar dituen ezaugarriak aztertuz eta ondorioak gizarteratuz. Horregatik, gaur eta hemen Gipuzkoako Foru Aldundiak Anton Abadia saria ematearekin euskararen erabilera arnas berritu, gizarteratu eta edatzeko egindako ekarpen itzela errekonozitu dio. Euskararen normalizazioaren eta kalitatezko euskararen aldeko lanetan eredu delako Joxerra Garzia. Gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatean ikusentzunezko eta publizitatea lizentziaturatan irakasle lanetan dihardu. Haren lanak esparru anitz batzen dituela eta horra hor hezkuntzari oraindik ere eta duela urte askotik egiten dion ekarpenaren adierazle bat. Joxerra Garzia guretako desde luego maixutxibo izan zen eta nik uste dut ondion jarraitzen dabela esaten. Azken finien, hor uste Franco hil zan urte horretan gu 3. mailan gauzela, da 8 urtekin, etorri jakun lehenengo maixua, beti andereinoan kaukinik genitxuen, eta orduen maixua, mutilezkoa. Eta gainera izan zen, ez dakit oso desberdina. Nik uste dut dano gogoratzen dugula bentsa gure promozinokoak, zerbait desberdin moduen, zezan oso alaia, gelan egoten ginen, gitarra ekartzen zuzkun, nik uste dut, hastian, behin baino gehixautan, 2 aldiz, beti gitarra jotzen, arratzaldetan. Nik uste dut, guk ikasi genitxuen kantu asko eta asko eta asko, gehixenak esango neuke txibokin ikasitzakoak diela. Joxerra, nik eukideten irakasle honena izan da. Bere klaseak zean magistralak. Utzi papera eta boligrafa gainera berak esaten zuen, jarri lasai eserita eta entzun da jaso. Eta, azterketa bezperan konturatzen zinean, etzen dula ezer errepasatu behar, apunteak behin irakurrita dena oso presente zen eukala. Adibide guztik nola esaten zituen, nola zelan bidali zizkigun. Euskal Herriko Unibertsitatean publizitatea lizentziaturan irakasle izan nuen, eta ordutik lagun ez ezik sorte izan dut, eta lankide eta maixu izan dut abentura askotan. Nik uste jende asko harrituta geratuko litzatekela, jakingo alu, zenbat publizitate kanpainen atzean, eta gainera gizartean ze oihartzun zabala eta arrakasta izan duten publizitate kanpainen atzean egondan Joxerra. Felisa! Aizu, eakutsiko diozu tirolizia. Baina mila aldiz erakutsi dizut eta. Sorreratik da Euskal Herriko Bertsozale elkarteko kide. 2000 urtean utzi zion gai jartzaile izateari, baina hala ere lotura estuak ditu oraindik ere bertsolaritzarekin. Ezin ahaztu, hitzetik hortzera saioan egindako lana, ez da gaur egungo bertsolaritzaren baliabide poetiko-erretorikoak tesia. Joxerrak egindako tesiera bitartean horrela hurbilekoa Amurizak egindako lanketa izango zen, eta, Joxerrarenak egiten duena da tresna modura bertsolaritzak egin dezaken ekarpena aztertu hezkuntzan esate baterako, edo bertsolariontzat geuretzat ere bai, zerk sortzen duen erakarmena, hurbilpena, edo urruntzea, edo teknika guzti horiek landu ditu eta ezin hobeto gainera. Tesi aurkeztu zuenean, ni ikasle gazte bat eta asko deitu zen arreta, ze solemnidade zeukan momentu horrek eta nola cum laude eman zioten eta asko gogoratu zuten bere ikerlana, ez? Gauza jakina da, bertsolaritza esplikatu dula, eta bere klabeak nun dauden eta azaldu dula. Eta, ikerlari dan aldetik eta bere ezagututa, desidioan bakarra da, kontrako tesi bat atera dira lehen bailen, ze, badakit, eztabaida zalea dela eta gustatzen zaiola dialektikan ibiltzea, eta momentu askotan ikusten dut, ur sakon horietan dabilen bakarretakoa dela, orduan ez dakizenekin debarituko duen.